azken aurrekoa. Ni amaitu baino lehen, eskerrak nahi eta eman behar dizkizuet hau posible egin duzuen guztioi, lankideak, erakundeak eta irakurle guztioi. Aurten Bilbosarra Euskaltegi antolatutako irakurketa honek 18 urte bete ditu, adinez nagusiak gara dagoeneko, eta orain arteko bidea zoragarria izan dan bezala, hemendik aurrera etorriko dana, bide beretik jungo da. Irakurle Euskaldunari. Badakiten txunaz, beste gabe, neskatxa gazte baten izena dagoela itxatxirik liburutxo honen aurkian, jardungo dutela zeinika ez gutxik, diotela beren artean, inoren lumaz jantzi nahi duela belatxikiak. Hau da, besteen beharrak hartu nahi dituala niretzat. Ez dagokiola neskatxa bati bururik ausikitzea liburu gintzan. Asko duela gorua naiz jostorratza zuzen erabiltzea. Nola nik sinistaraziko diet askori euskaratu ditudala erdaldun jakitunek argitaratu dituzten ipuinak. Nolako harrotasuna berriz latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea. Horretarako behar litzateke jakitea euskara, gaztelania eta latinezko hiru hizkuntzak. Zein gauza zinez gaitzan eskatza batengar. Nahi sinetxi naiz ez, esan behar dut, gaztetxoan nintzela, irakurri eta saldu hoi nituela Fedroren latinezko ipuinak. Hartu hoi nuela atsegin guztiz handia antxunez, txakur, otxo, aseri, oiar, aberi, lauoineko eta hegaztien izketa elkarren artekoak. 8 urte nituenean, ikusirik nire neba edo anaia, ikasten hasia zela gure osabarekin latinezko hizkera, jarri zitzaidan buruan ikasi behar nuela nik ere. Hala, buruari neke gogorrik eman gabe, loari bere orduak emanda eta zigor zaurigarriaren beldurrik ez nuela, jolasez bezala, irten nuen nire asmoarekin. Virgilioren hitz neurtu eta painduetan gozatzen nintzela. Edozeinek daki, Esoporen ipuin latinez eta hitz lotu gabeetan daudenak, errezagoak direla aditzen, Fedro eta Virgilioren hitz lotuak baino.